beti lenpia urtan zitzean, urten zehar gertatu zitzean gauza txar bat idazten nuen papel baten, lagunekin gatzen ginen, gaina nik euskal dantza egiten dut orduan pila guztan zitzean suan inguruan dantza egitea, eta gero bukaeran beti papel hori botatzen genuen zutara. San Juan gaueko plan perfectoa izango zen, zure urteozako etxeko lan guztiek hartutea etxetik, folio guztiek batu, zure laguneka San Juan zure joan, zutera bota folio guztiek, zuere dizantoein, euskal dantza batzuk zuen inguruenein. San Juaneko plan perfektua izango litzateke farran ateratzea nire lagunekin, hau da, Irene eta Mari. San Juaneko plan perfektua izango zen, urte osoan zehar, gertatu zaizkizun gauza txar guztiak horri baten idatzi, jaso eta astu nahi dituzun gauzak edo ez dituzunak nahi, hartu eta zutera bota. Nire planik onena, San Juan gauean, zu handi bat egitea da, desio bat eskatu eta salto egin. San Juan egunerako planik onena lagunekin biltzea da eta desioak erretzea. Jungo nintzateke lagunekin, ziurrenik bilbin egiten den zua ikusten, eta hor erreko nituzke nahi ez ditudan gauzak. Niretzat, San Juaneko plan perfecto izango litzateke hondartzara joan lagunekin, musika jarri, piknika egin, eta hor primera pasa elkarrekin.